baten Ezurrontzo menditik paseo bat ematera joan zen. Beratzetik gizon bat zetorren, beltzez jantzirik. Pizkanaka hurbiltzen hasi zen, bat-batean gizona lepotik heldu zion eta labana lepotik sartu zion. Ezurrontzoren diru zorra lapurtu eta ihes egin zuen. Baina amona batek dena ikusi zuen eta detektibari deitu zion. Amona mobila hartu eta detektibari eta ambulantziari deitu zion. Labana atera eta lepotik sartu dio. Diru zorroa hartu eta joan egin da. Bai, orain noa. Detektibea eta bere laguntzailea Paula heldu ziren. Bai, Amona Andrea, orain aztarnak aztertuko ditugu. Lagunduan dizuet? Ez, hobeto ez. Ados, ni hori eseriko naiz eta laguntza behar baduzue eskatu. Bale, ados. Detektibea eta bere laguntzailea Paula aztarnak aztertzen hasi ziren eta zerbait aurkitu zuten. Ikusi, Paula, ileak etxe honetan bukatzen dira. Guazen begiratzera gora egiaz. Guazen. Detektibea eta Paula odola jarraitu eta etxe batera eraman zioten, azken tantik. Etxe ate batean gelditu zen. Orduan detektibea eta bere laguntzailea etxera sartu ziren ikertzera. Begira, lehen arrasta, onuz doa. Paula leihotik atera zen eta kalean hile gehiago aurkitu zuen. Begira, detektibe jauna, hileak hemendik doaz. Goazen kalera hileak aztertzera. Seguro itzaileari bat. Detektibea eta Paula hileak ikertzera joan ziren. Ikusi, Paula, hileak hortik doaz. Goazen aztarnak jarraitzen. Paulak eta detektibeak hileen arrastoak jarraitu zuten eta lantegi batera eraman zieten. Paula eta detektibea lantegian sartu eta lantegiko gizon batekin galdetu ziren. Naitzen zara? Ni Asier deitzen naiz eta zuen nortzu zariete, detektibea eta Paula. Ikusi duzu gizon bateri betez jantzia? Ez dut ikusi. Eskerrik asko, Asier, gero arte. Beno, lagundua aldizue. Bai, etorri gurekin, nugu lantegiak dakigulako nola den. Ados, zeuekin joango naiz. Orduan lantegia ikertzen hasi ziren eta aztarna batzuk aurkitu zituzten. Begira, horrek aztarna batzuk ematen dute. Ikusi, hor aztarnak batzuk daude. Fakagara segitzen. Asier, Paula eta detektibea aztarna jarraitzera joan ziren. Garbitoki batera heldu ziren. Garbitoki batera eramaten gaituzte. Guazen begiratzera zer topatzen dugu. Ikertzen hasi ziren eta Asier zerbait aurkitu zuen. Handi bat. Zer aurkitu duzu? Ikusi, entzaila hor dago! Etorri hona! Entzaila jauzi da! Hiltzaileak korrikan irten zen, baina inguruan zegoen mutil bat harriekin jolasten zegoela hiltzailearen buruan jauzi zen harrian egabe eta hiltzailea zorabiatu zen. Paula, Asier eta detektibea kutxa ikertzera joan ziren eta hiltzailea han zegoen. Kutxa handi bat. Bai, zer gara, goazen aztertzera.
Ikusi hori txaila da! Paula, Asier eta detektibea hiltzailea harrapatu zuten. Orduan hiltzailea kartzelara eraman zuten. Gero detektibea lasai kafe bat hartzera joan zen eta bat-batean detektibeari deitu zioten mobilera. Ambulantziakoak zurrontze hilera esan behar dizuegu eta hilobian Sartu behar dugula esan nahi dizuegu. Ez horregatik, gainera hori nire lana da. Eta nola erpiztu da zurrontzo hila bat zegoen? Zer galdo misterio hartzuarekin. Hila dagoen pertsona berpiztuko detektibea ditugu. Asier eta Pepo elizara joan ziren eta Aitorrekin hitz egiten hasi ziren. Eta paisa tapa itxi eta orduan abesten hasi ziren. Bat-batea zarata bat entzun zen eta hilobiko tapa ireki eta ezurrontzo jaiki zen eta denok txundituta gelditu ziren. Guztiok ezurrontzoren basarkatu zuten eta etxera eraman zuten. Ezurrontzo detektibari esan zion. Mesedez, nahi deitu, zer nahi duzu, Baimen bat eskatzera etorri gara. Hila dauden pertsonek zerrando misterioa sartzeko eta gero berrizteko. Pentsatu egin beharko du. Mesedez. Ados, baina zuezen gaizkaturatzen bada, zuen erroa izango da. Eskerrik asko detektibea, Paula eta Asier. Eskerrik asko zuri. Orduan Paula, Asier eta detektibea kanposantura joan eta hilobiak irekitzen hasi ziren. Etorri! Honekin hasiko gara. Detektiba hasi zen hilobi batetik, eta Paula eta Asier beste batetik eta horrela egon ziren egun eta gau. Funtzionatzen duen. Hurrengo egunean hilda zeuden pertsona denak atera zituzten eta areto batera eraman zituzten eta berpizten hasi ziren. Detektiba Asier eta Paula udaletxera sartu eta alkatesaren gana joan ziren. Hemen pasatzeak gaua. Eta gero zuen etxera eramango zaituztegu. Eskerrik asko detektibe jauna hiltzailea harrapatu gaitik. Ez horregatik. Zeuden. Hurrengo egunean denoko zeuden eta udaletxera eraman zituzten. Eta Maiderren gana joan ziren eta Maider oso harrituta zegoen. Maider oso pozik zegoen. Gero hila zeuden pertsona guztiak bere etxera eraman zituzten eta herri guztia oso pozik zegoen eta Maider akatea detektibeari domina bat eman zion. Denok posposi bere etxera joan ziren. Me not working hard. Yeah, right, picture that with a Kodak. Or better yet, go to Times Square, take a picture of me with a Kodak. Took my life from negative to positive, I just want y'all to know that. And tonight, let's enjoy life. Pitbull, Naya, Neo, that's right. I want all of you tonight. Give me everything tonight. For all we know, we might not get tomorrow. Let's do it tonight. Somebody's second.